Hemen aztertuko dugu zein den betak temperaturen funtzioan duen adierazpena. Eta aldi berean era horretan ja zehaztuko dugu zein den maila bakoitzean agertzen den partikulen kopuruaren adierazpena, oda NI-ren adierazpena. Non gogoratzen baduzue atera genuena zen NI dala N bider E ber minus beta epsiloni zati batukaria irekiko E ber minus beta epsiloni. Baina geratzen zitzaigun aztertzeko zein den betaen adierazpena. Hori da hemen lortuko duguna eta horretan ja itxiko dugu adierazpen hause. Eta adierazpen honi deitzen zaio Boltzmannen banaketa. Eta hori da hemen aztertuko duguna. Bueno, horretarako erabiliko dugun estrategia izango da beti termodinamika eta mundu makroskopikoa eta mundu mikroskopikoen arteko lotura aztertuko dugu. Bueno, lehenengo hasteko, termodinamikarekin hasteko, gu badakigu barne energianen aldaketa nolabait bi jatorri dituela. T diferentzialeze, hori dugu alde batetik, hause beroarekin dago lotuta, eta gero bestaldetik minus P diferentzialu B hori dago lanarekin dago lotuta. Hori badakigu termodinamikatik dakigu. Bestaldetik, mekanika estatistikotik, badakigu barne energia adieraz dezakigula adierazpen honetan, irekiko batukaria NI epsiloni, hau da, energia maila bakoitzen energia. Orduan eta diferentzia energia beraz, bi jatorri izan ditzake, alde batetik NI-ren aldaketarekin egon daitekena lotuta, eta bestaldetik energiaren aldaketarekin lotuta dagoen. Beraz, bi ekarpen hauek ondorengoak dira, alde batetik hause lehena eta hause bigarrena. Lehenengoa dugu irekiko batukaria epsiloni diferentzial NI eta bigarrena NI bider diferentzial EI. Lehenengoa dago lotuta T diferentzial S-erekin, hau da beroarekin, hau da entropiaren aldaketarekin dago lotuta. Eta zergatik hori? Gu badakigu, nola mikrogoren kopuruaren adierazpena dala, N faktoriala biderkaria NI faktoriala. Beraz, NI-ren partikulen maila bakoitzen dagoen partikulen kopuru aldatzen badugu, mikrogoren kopuru aldatzen ari gara ere. Eta orduan, omega aldatzen bada, gu badakigu ere omega eta S lotuta daudela. Boltzmannen postulatuen bitartez. S dugu Boltzmannen konstantea logaritmone pertar omega. Omega aldatzen bada orduan entropia aldatzen da. Orduan, N-ren aldaketa dago lotuta omegaren aldaketarekin eta omega dago S-ren aldaketarekin. Orduan, lehenengoa dugu beraz T diferentzial S-ren berdina dugu. Eta bigarrena dugu energiaren aldaketarekin lotuta dagoena, hause dugu lanarekin dago lotuta, minus P diferentzial U. Zergatik hori? Adibidez, ezazue dimentsu bakarreko potentzia osinean daukagun energia mailen adierazpena. Dugu H barra karratu, pi karratu, N karratu, N honek. Adierazten ditu zeintzu diren bainak zati 2m A karratu, non A hori den potentzial osinaren zabalera. Orduan, energia mailen aldaketa dago lotuta haren aldaketarekin. Aldatzen bada, energia mailak aldatzen dira. Eta aldatzeko nolabait lan bat egin behar dugu gure potentzia osinaren gainean, distantzia hori aldatu alizateko. Orduan, indar bat, kanpoko indarren eraginez, aldatzen bada, energia mailak aldatuko dira, eta horrela ekarpen honekin lotutako barne energiaren beste ekarpen hause izango dugu. Beraz, hau, bigarren ekarpen hause lanarekin daukagu lotuta. Gu momentuz gure lehenengo ekarpenarekin bakarrik T diferentzial S-en ekarpenarekin zentatuko gara eta hause beraz aztertuko dugu lehenengo ekarpen hause. Beraz, T diferentzial S izango dugu berdin irekiko batukaria epsiloni diferentzial NI. Bueno, beraz, gu ekarpen hause da aztertuko duguna. Bueno, orduan, esaten ari garen bezala, daukagu alde batetik T diferentzial S, hemen gu badakigu S dala, Boltzmannen postulatua dala da logaritmone pertar omega, beraz, diferentzial S izango da KT diferentzial logaritmone pertar omega. Eta hau da berdin, lehen esan dugun bezala, irekiko batukaria epsiloni diferentzial N.
Beraz, momentu sentatuko gara logaritmo nepertar omega horrekin. Guk badakigu lehen esan dugun bezala, omega dala n faktoriala, zati biderkaria, irekiko ni faktoriala. Beraz, guzti horren logaritmo nepertarra izango da hau kena. Oraintxe Stirlingen hurbilketa erabiltzen badugu, hementxe agertzen diren faktorioik kentzeko, daukagu logaritmo nepertar n faktoriala hause dugula, eta bestaldetik irekiko batukaria logaritmo nepertar n faktoriala hau izango du. Beraz, hause dugu, adierazpen hause dugu, logaritmo nepertar omega guzti hause dugu, dana daukagu ikusten duzuenez n-iren funtzioa. Beraz, honen diferentziala, logaritmo nepertar horren diferentziala, jar genezaken n-iren derivatu partzialen funtzioan jarren genezaken. Beraz, azkenean, omega hori n-iren funtzioan daukagunez, izango dugu irekiko batukaria, ze ni hainbat balio izan dezake, n1, n2, eta orokorrean n-iren funtzioan izan dezakegunez, horren diferentziala izango dugu irekiko batukaria, logaritmo nepertarren derivatu partziala, n-irekiko derivatu partziala, diferentzial ni. Guzti honen n-irekiko derivatu partziala egiten badugu, ateratzen zaiguna da minus logaritmo nepertar ni. Orduan, hau ja lortu dugu zein den t diferentzial S. T diferentzial S daukagu minus kt irekiko batukaria logaritmo nepertar ni diferentzial ni. Hau da lortu dugu. Eta hau dugu berdin irekiko batukaria epsiloni diferentzial ni. Bietan daukagu diferentzial ni. Orduan, beste honekin lotzeko ondoren egingo duguna izango da adierazpen honetan, logaritmo nepertar ni horretan, ordezkatu hementxe agertzen den ni orain arte daukagun adierazpen honekin. Horazazue nola ni zala berdin n bider eber minus beta parametro hori epsiloni zati irekiko batukaria eber minus beta. Beraz, egingo diguna izango da hause ni-ren adierazpena hementxe agertzen den logaritmo nepertar horretan ordezkatu egingo dugu ondoren. Beraz, hementxe daukagu logaritmo nepertar ni, hori egiten badugu, bi ekarpen hauetan banatu egin genezakela. Hori alde batetik eta beste aldetik hause. Orduan, lehengo adierazpen honetan ordezkatzen badugu, hementxe daukagun bi adierazpen hauek ordezkatzen baditugu hemen, hau da lortzen duguna. Orduan, irekiko batukaria egiten badugu hause, orduan ikusten dugu lehenengo ekarpenekin lotutako irekiko diferentzial ni geratzen zaigula, baina n partikulen kopurua guztia konstante mantentzen denez, eta beste bada hori gure sistemaren partikulen kopurua berdina badugu, maila bakoitzean agertzen diren partikule guztien aldaketa 0 izan behar dugu. Ze batetan agian, maila batean agian partikulen kopurua gehitu egin daiteke, baina gehitzu egiten bada orduan besteetan jeitsi egin beharko litzateke partikule kopuru osoa konstante mantendu izateko, eta hori bada orduan guzti honen irekiko batukaria 0 geratzen zaigu. Hau da, lortzen duguna baldin eta hementxe dagoen adierazpen honetan, lortu dugun adierazpen honetan, hemen ordezkatzen badugu, hemen lortu dugun ni-ren logaritmo nepertar adierazpen guzti hauze. Hemen, beraz, bi ekarpen geratzen zaizkigu. Lehenengoa 0 dugu aipatu dugun arrazoien gatik. Eta bigarrena geratzen zaigu. Beraz, geratzen zaiguna da kt bider, hemen txagertzen den beta, irekiko epsiloni diferentzial ni, da berdin, epsiloni diferentzia ni. Orduan argi dago, hemen geratzen dana, hause da, berdinak izateko, derrigorezkoa da, betaren adierazpena basati Boltzmannen konstantea biderte izatea. Lortu dugu beraz, zein den betaren adierazpena temperaturaren funtzioan. Eta zuzenean, Boltzmannen konstante horrekin dago lotuta. Eta beraz, lehen genuen ni-ren banaketa horretan ordezkatzen badugu betaren adierazpena, hemen hause da geratzen zaigun aipatu dugun Boltzmannen banaketa.
hause dugu Boltzmannen banaketa. Non orain ja, betaren ordez, jagertzen zaigu bat zati Boltzmannen konstantea biderte. Ikusten duzuen nola, adibidez, zenbat eta energia baxuago izan, geratzen den partikulen maila horretan agertzen den partikulen kopurua, gero eta handiagoa izango dugula. Eta energia zenbat handiagoa izan, barkatu ez dakit lehen esan duena da, zenbat eta energia baxuago izan, partikulen kopurua handiago izango dugu. Edo zenbat eta energia txikiagoa izan, barkatu, zenbat eta hemetxe jarriko. Irudikatzen badugu hause, geratzen zaiguna da, esponentziala, berakorra dugula. Zenbat eta energia handiago izan, partikulen kopurua txikiagoa. Hau da, geratzen zaigun Boltzmannen banaketa. Eta hause zenbakiak eta zenbakien ordezkatzeko interesantea da jakitea zenbat balio duen Boltzmannen konstante hori. Eta Boltzmannen zenbakiko konstante hori nolabait ateratzeko lortzen dana da adierazpen mikroskopikoak eta adierazpen makroskopikoak lortzen da. Eta adierazpen hori da 1,38 bider 10⁻⁻23 joule bider Kelvin /-1. Hauxe dugu Boltzmannen konstantearen zenbakizko balioa, Boltzmannen banaketa horretan ordezkatu ahal izateko.